Donostiako udalak Mikel Zabaltzaren omenezko plaka bat jarriko du larunbat honetan azaroako 30 Guardia Zibilaren Intxaurrondoko kuartelaren parean. Guardia Zibilak gaurko egunez atxilotu zuen Zabaltza 1985 Altzako bere etxean. Nafarroako Goi Mailako Musika Kontserbatorioko ikasleek 2 irakasle salatu dituzte indarkeria matxista leporatuta. Sare sozialen bidez jazartzea eta sexu proposamenak egitea leporatu diote bati, besteari berriz ikasgelan iruzkin sexista eta desegokiak egitea. Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuko ikuskaritzak diziplina espedientea zabaldu die biei eta lehena jardunetik kendu zuten ostiralean behin-behinean. Abian dira rektorea aukeratzeko hauteskundeak Euskal Herriko Unibertsitatean. 2008tik lehendabizikoz 2 hautagai daude aurrez aurre gaur. Kanpaina korapilatsuaren ostean 6 urteko agintaldia eskuratzeko lehian daude alde batetik. Eva Ferreira egungo errektorea eta bestetik Jose Ramon Bengoetxeak hautagaitza alternatibo aurkeztuko du. 50.000 kidek inguruk emango dute bozka gaur eta emaitzak arratsaldeko 8:30 aldera ezagutaraziko direla aurre ikusten da. Arratsaldeon eta ongi etorri, EHUk hurrengo 6 urtetan erakundea gidatuko duen errektorea izendatzeko hauteskundeak ditu astearte honetan. 16 urtean lehen aldiz, 2 hautagai, Eva Ferreira egungo errektorea eta Jose Ramon Bengoetxea zuzenbidearen filosofiaren katedraduna izango dira lehian. Xabi, lo konta eguzu? Hauteskunde eguna gaurkoan Euskal Herriko Unibertsitatean hurrengo 6 urtetarako errektorea aukeratzeko. Goizeko 9:00 zabalik daude hauteslekuak eta errektore izateko 2 hautagai gaurkoan. Eva Ferreira egungo errektorea eta Jose Ramon Bengoetxea. Iluntzeko 8:30 espero dira behin-behineko emaitzak. Hurrengo 6 urteetarako Euskal Herriko Unibertsitateko errektore aukeratuko dute unibertsitateko 50.580 kidek. Tartean daude irakasleak, ikasleak, eta kudeaketa eta administrazio eta zerbitzuetako teknikariak. 16 urtean lehenengo aldiz, 2 hautagaien artean bozkatu beharko dute, Eva Ferreira egungo errektorea eta Jose Ramon Bengoetxea zuzenbidearen filosofiaren katedraduna dira hautagaiak eta hauteskunde kanpaina gorabeheratsuaren ostean iluntzerako espero dira behin-behineko emaitzak. Unibertsitateko komunitateak botoa emateko eskubidea modu zuzen, aske, sekretu eta aztatuan izango du, hau da, boto bakoitzaren pisua aldatu egiten da hauteslearen kolektiboaren arabera. Horiek horrela lotura iraunkorra duten irakasle doktoren botoak 50,6,25 balioko du, 8 lotura iraunkorra duten irakasle ez doktoreak eta lotura iraunkorra ez duten irakasle eta ikertzaienak, bestelako irakasle eta ikertzaienak 1,49. Ikasleen botoak 1,22 pasatxo balioko du, eta azkenik, kudeaketa eta administrazio eta zerbitzuetako teknikarienak 1,10. Oso egun garrantzitsua da, unibertsitate komunitatearen txat, 6 urtei begira, etorkizunari begira, erabaki behar ditugu, nor, nola eta zer erabakiko ditugu, lidergoa, programa eta lantaldea, ez da? Zentzu horretan parte hartzea funtsezkoa da, oso garrantzitsua da. Goizeko 9:00 zabaldu dituzte hauteslekuak eta arratsaldeko 6 arte zabalik egongo dira eta aurreikuspenen arabera iluntzeko 8:30 Bizkaiaretoko Michelena gelan Euskal Herriko Unibertsitateko idazkari nagusi Aitor Zuribendik hauteskunde batzordeko idazkari gisa errektorearen hautaketaren behin-behineko emaitzak emango ditu jendaurreko agerraldian. Errektore hautatuak unibertsitateko autoritate akademiko gorena hartuko du bere gain eta datozen 6 urteetan Euskal Erakunde Publikoaren kudeaketan eta zuzendaritzan funtsezko zeregina izango du. Jake aukeri deko gunuztot ez dara itxi bergaltzen nolako aukera bat, eta bueno, naiz aldaketi ez izan dizuz graban aldatu onerantz, espero lan izetie.
Bueno, nik uste parte hartu behar dugula eta daude gure esparruko gaiak erabakitzeko eta horregaitik parte hartu behar dugulako. Irakurri da gero apurrete, egia esan ez dugu irakurri sakon-sako, baina apurrete generalean irakurri ostean, pentsatu dugu kandidato batek gure onerako proposamena deko zela da horregaitik. Bueno, esan digu garrantzitsu dela eta usteet botatzen unare zozertako balioko bla. Uste dugulako aldaketa bat behar dela unibertsitatean eta horregatik gehien bat. Ni Joserra. Zergatik? Bueno, lehenik da baina euskaraz dakilako da uste dut errektori batek euskaraz jakitzi delegarrizko ezinbiko zela, da bai ikusitzea azken urtetako joeri bai ez dakot konfiantzarik de repente aldatxe gauzak ez baden ezerrein azken 3 urteetan eta hori espero konfiantza boto bat egotzat aldaketi eri. Ez dakit esan edo ez. Baina bai, dekot argi, nor. Bueno, erabaki dugu Jose Ramoneri botua motea, azkenean batez be matrikulen kontuen gaitik merkeago direz, eta beste alde batetik somatu dugu euskararen aldeko apostu egingo dauela eta horregaitik bai. Ez dakit oraindik pentsatu behar dut, denok daukate programa ona edo gauzak onak, beraz ez dakit oraindik. Joserra. Bai, eta zergatik Joserra? Bueno, bere txarlara fangine eta guztau jako. Bai, eta konfiantza emon soskunta horregatik. Alderdi Popularrak ez du Eusko Jaurlaritzaren datorren urteko aurrekontuak negoziatzen jarraituko eta osoko zuzenketa aurkeztuko dio aurrekontu proiektuari. Javier de Andrés Euskadiko PPren presidentearen arabera EAJak eta PSek nahiago dute EH Bildurekin akordioa lortu. Buruzagi Popularrak gaur goizean Bilbon egin duen prentsaurrekoan azaldu duenez, Noeli Anjou Ogasun eta Finantza sailburuak mahai gainean jarritako azken proposamenak ez ditu PPren eskariak asebete. Ez da barne lehiarik izango Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan sumar mugimenduaren gidaritza hartzeko. Zuzendaritzako hautagaitzak aurkezteko epea amaituta, zerrenda bateratu bat baino ez da aurkeztu Alba Garziak, Lander Martinezek eta Edurne Garziak zuzendua. Ondo bidean, asteburuan hartuko dute horiek mugimenduaren lema, orduan amaituko baita prozesua Bilboko Arrupe etxean egingo duten batzarrean. Donostiako udalak Mikel Zabaltza oroituko duen plaka jarriko du larunbat honetan Intxaurrondoko Baratzetegi kalean. Espainiako Guardia Zibilak duelago eta 19 urte atxilotu ondoren eraman zuen kuartelaren alboan egongo da plaka hori. Eneko Goia alkatea buru dela udal ordezkaritza bat egongo da ekitaldian, bai eta hilik agurtu zen gaztearen senitartekoak ere. Orbaitzetan jaioa, 32 urte zituen Zabaltzak Guardia Zibilak atxilotu zuenean. Donostiako autobusetako gidaria zen eta altzan bizi zen. 1985ko azaroaren 26an eraman zuen Guardia Zibilak Intxaurrondoko gotorlekura. 20 egun geroago hilik aurkitu zuten Bidasoa ibaian. Bi 2018ko maiatzean ertzaintzak atxilo hartu zuen emakume migratu bat ertzainei aurre egiteagatik etxerik gabeko pertsona bati jazartzen ari zitzaiola iritzita eta Getxoko komisariara eraman zuten. Han ertzain batek jo egin zuen polizia etxean grabatutako bideoak erakusten duenez. Epaiketan 6 hilabeteko zigorra ezarri zioten ertzainari. Emakumeak Espainiako Auzitegi Gorenean helegitea aurkezteko asmoa zuen, baina auzia itxi egin dute prokuradoreari ahaztu zaiolako helegitea garaiz aurkeztea. Bizkaiko SOS arrazakeriak elkarteratzea egin zuen atzo Bilboko epaitegiaren aurrean kasu hori salatzeko.
Palestinarekin elkartasuna plataformak kanpaina berria jarriko du abian Israelen desegitera bidean harreman oro eten goiburupean. Horren helburua da estatu sionista desagertzeko baldintzak jartzea. Harekin izaten diren harreman guztiek arnasa ematen diotela iritzita, horiek agerian utzi, salatu eta bertan bera uzteko eskatuko dute datozen hilabetetan. Eusko ikaskuntzak orain dela 75 urte egin zuen lehen aldiz Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko deia. Orduko ura gogoratzeko ekitaldia egin dute Baionan herriko etxean Euskal Herria zatitzen duten 3 administrazioetako erakundeetako ordezkariekin. Euskalgintzako egituretako kideek eta ordezkari politiko eta sozial anitzek parte hartu dute. Duela 75 urte bezala adierazpen bat aurkeztu dute etorkizunean ere euskarak. Plazan, kalean eta munduan dagokion lekua izan dezan. Euskara gaiekin loturik hezkuntzan Iruñean, auzo askotan euskarazko eskaintza falta dagoela salatu du berriz ere Iruñako Euskalgintza plataformak eta abenduaren 11 mobilizatzeko deia egin du. Irun Errejano, konta eguzu. Iruñeko Euskalgintzak prentxaurreko agindu abenduaren 11an Sarasate pasalekutik abiatuko den mobilizaziora parte hartzeko dei egiteko. Iruñeko auzo guztietan euskaraz ikasteko aurreskolak egotea eskatu dute. Adierazi dutenez murgiltze eredu bakarra dago momentu honetan Iruña osoan, eta aurretik UPNrekin biziren. Hitzetatik ekintzetara pasatzea eskatu dute EH Bildu, PSN, Gero Abai eta Kontigo Zurekin alderdiei. Iruñeko Euskalgintzak, AEK, AET sortzen, IKA, Euskal Herrian Euskaraz, ELA, LAB eta Esteilasek osatutako kolektiboak, abenduaren 11an Iruñean mobilizatzera deitu du, Iruñeko auzo guztietan euskarazko aurreskolak eskatzeko. Kolektiboak Iruñeko lau familien testigantzak bildu ditu, zeinek haien seme-alabak euskarazko murgiltze ereduan ikasi ahal izateko zailtasunak izaten ari diren. Azaldu dutenez, Iruñan dauden 19 aurreskoletatik bakarra dago murgiltze ereduan, eta UPNrekin biziren. Arazoa konpontzeko urteak daramatzate mobilizatzen. Gizarte kohesio eta elkarbizitza bermatu behar ditu udalak. Belaunaldi berriei euskara ezagutzeko aukera eman bazaie. Iruñan dugun egoera diglosikoa aintzat hartuta, murgiltze eredua da bidea, zeinak hizkuntza gutxitua lehenetsiko duen. Ikerketa guztiek argi utzi dute elebitasuna eta eleaniztasuna bermatzen dituela murgiltze ereduak. Euskararen ordenantzak hala jasotzen du bere 26. artikuluan. Zentzura mozioa aurkeztu zenetik 334 egun pasa dira. Aurreko ikasturtean aurreskolen aferan mugimenduak egiteko tarte gutxi zutela jakitun dira Euskalgintzako kideak. UPNek dena bideratua utzi baitzuen eta matrikulazioa gainean baitzuten. Arduradun politikoak aldatzen badira ere, eskolen egoeran ez da halakorik, edo are atzera egin dugu. Auzo askotan ez dago euskarazko eskaintzarik eta murgiltze giroan aurreskola bakarra dugu, UPNrekin biziren. Horretaz gain, 2 adarreko 6 aurreskola sortu badira ere, ez dute euskalduntzeko ziurtatzen. Egia da, orain urte batzuk egoera hobetu zela, baina legegintzaldi bakarra iraun zuen. Eta aurren hezkuntza ezin da aginduko duenaren nahien araberakoa izan. Horregatik, hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia dela adierazi dute. Hortaz, EH Bildu, PSN, Gero Abai eta Kontigo Zurekin alderdiei irtenbidea adosteko eskatu diete. Beraz, abenduaren 11an manifestazioa eginen dute arratsaldeko 5:00 aldarrikapenei aurpegiei hartzeko. Iruñean segiz, Ziriak LGTBI+ udal kontseilua izango du datorren urtean. Iruñak LGTBI+ udal kontseilua izanen du 2025ean sexu aniztasunaren, generoaren eta berdintasunaren udal planean aurre ikusitakoaren arabera. Hala gogorarazi du udalak ohar batean eta aurreratu du laster 10 egun balioduneko epea irekiko dela Iruñeko LGTBI+ udal kontseiluaren araudi organikoaren proiektuaren proposamenari buruzko iritzia emateko. Pertsonek banaka edo araudi honen eraginpean egon daitezken taldetan, beren ekarpenak egin algo dituzte prozesu honetan. Astelehen honetan tokiko gobernu batzarrak udalaren webgunean argitaratuko den dokumentua onartu ondoren.
jasotzen dituen jarduera hildoen artean, Iruñeko herritarren eta LGTB+ herritarren sexu aniztasunaren beharrak eta interesak jaso eta erantzungo dituen udal administrazio inklusiboa bultzatu eta bermatzeko beharra jasotzen du. Eta zehazki, LGTB+ politika publikoen antolaketan pertsonen eta kolektiboen parte hartzea sustatzea. Iruñekoan, Nafarroan arlorretan garatzen den lehen ekintza plan estrategikoa da. Eta politika publiko horien garapenaren oinarriak finkatzen ditu. Udalaren zeharkako ekintza tresna sistematiko nagusia bihurtuz berdintasuna eta LGTBI+ pertsonen eskubideak bultzatzeko, gizartea sentsibilizatzeko eta hirian edozein motatako LGTBI-fobia, diskriminazioa, desberdintasuna eta indarkeria desagerrarazteko. Erreglamendu proiektu hau irailaren 24tik urriaren 7 bitartean garatu den partaidetza prozesu batetik sortu da, eta zenbait astez jarraitu da, pertsona eta erakunde interesdunei entzun da. Gizonei erantzukizuna hartzeko deia egin zien atzo Euskal Herriko kale eta mugimendu feministak indarkeria matxistaren kontrako egunaren karietara. Adi laburpenari. Gaurkoan kaleak hartuko dituzue, emakumeak antolatuta, ez bazara konponbidea arazoa zara lelopean, zein behar, oraindik zergatik dago kalera irteteko beharra, zein garrantzia dago? Bueno, geroz eta urte gehiago pasa, geroz eta arrazoi gehiago ditugu kalera ateratzeko gaurko egunez izan ere, nik uste dugu badela garaia indarkeria matxistarekin amaitzeko, eta leloan esaten dugun bezala, ez bazara konponbidea arazoa zara eta konponbidea izateko ardurak eskatzen ditugu, eta nolabait gizonek eta gizon horien indarkeria, gizonek aplikatzen duten indarkeria horrekin amaitzeko nolabait egitura oso bat nun konplize pila bat dauden eta nolabait exigitzen dugu lelo horrekin horrekin amaitu da deia, ez? Eta gizon hori zein mezu helarazi nahi diezuek mugimendu feministatik? Asteko eta behin gizon bakoitzak har dezala ardura, ez? Gizon izateari uzteko eta ez horiek ez izateko erasotzaia, baizik eta beraien inguruko erasotzaile guzti horien konplize ez izatea eta lehen esan duten bezala ustea egitura horiekin eta ustea konplizidade horrekin, ez? Eta instituzioei zein dei egiten dizue, badute garrantzia ez da, lanketa, prebentziorako lanketan, baina gehiago ere zein da zuen deia? Instituzioei eskatzen diegu, benetan inbertsio bat egin dezaten indarkeria matxistarekin amaitzeko, ez? Eta borondate politikoa horretarako. Bai prebentzioan, bai osteko kudeaketetan, bai zabaltzen diren mezuetan, gaur egun egia da, kaso duela 2 urte baino baliabide gehiago daudela, baina oraindik ere baliabide asko falta dira, baliabide saturatuta daude, indarkeria matxistak hor jarraitzen du, eta ez hori jendartean, baizik eta instituzioa beran ere, ez da, ze egitura dauden eta nola funtzionatzen duten orduan, horiek amaitzeko neurriak hartzea, haien eskuetan dagoelako boterearen zati handi bat.
Mila esker Helen eta jarraitu ezagun borrokan. Bai, mila esker zuei. Ekonomia arlora salto, Araban Sidenorrek talgorekiko duen interesa proposamen ekonomikoetan islatzen daia da. Sidenorrek talgoren 29,9 eskuratzeko eskaintza egin du. Sidenorrek talgoren 29,9 partaidetza eskuratzeko eskaintza egin dio Trilantic funtsari joan den astean. Erosketa operazioan PESA konpainia poloniarrak ere parte har dezakela dirudi. PESAk tren makinak, eskualdeko trenak eta tranbiak ekoizten ditu, baina ez abiadura handiko ibilgailuak. Beraz, bere negozioak osagarriak izango lirateke. Enpresa honek talgoren posizioa indartzeko gaitasun industriala izango luke. Izan ere, 4.000 milioi gorako eskaera dauka. Irailaren 24an talgok eta PESAk akordioa sinatu zuten Poloniako abiadura handiko trenbide sare berriaren garapenean laguntzeko aukera aztertzeko. Gauzak horrela, Sidenorrek talgo tren ekoizlearen parte eskuratzeko aukerak inbertitzaileen eta Madrilgo eta Lakuako gobernuaren babesa jaso du. Izan ere, Espainiako ekonomia ministroak adierazi duenez, Sidenor bezalako enpresa bat talgoren kapitalean sartzea epe luzerako konponbidea izan daiteke, eta honen akziodunei egonkortasuna eman diezaieke. Mikel Jauregi Jaurlaritzako industria sailburuak bere aldetik azpimarratu zuen Lakuak babestu egiten duela Sidenorrek talgoren kapitalean sartzeko duen asmoa, baldin eta Euskal Herrian errotuta jarraitzen badu eta tokiko enplegua bultzatzen bada. Imanol Pradales lehendakariak ere erosketa operazioaren babesa adierazi zuen, baldin eta industria bazkide bideragarri bat agertzen zen. Barakaldoko udaleko garapen jasangarria eta ingurune naturala zaintzeko zinegotziak Oxinorte zigortzeko prozedura abiatzea onartu du. Horrela, joan den abuztutik lantegiak egiten duen zarata gogaikarriaren ondorioz, zarata legearen urraketa larri batengatik fabrikak gauez 3 hilabetez itxi beharko du. Barakaldoko udalak aste hontan hasiko du Gases Oxinorteren aurkako zehapen prozesua. Honela, enpresak gauez 3 hilabetez itxita egongo da zarataren legearen arau hauste larri batengatik. Lantegiak joan den abuztutik egiten dituen zaraten ondorioz. Garapen iraunkorraren eta ingurune naturalaren arloak lantegia 11etatik 7etara itxita egotea eta 11.800 euroko isuna ordaintzea proposatu du. Oxinortek orain 15 egun ditu beharrezkoak ikusten dituen alegazio agiri edo informazio guztia aurkezteko. Enpresaren ekoizpena gauez etetea izan da hain zuzen bizilagunen eskaeretako bat. Abuztuaren amaieratik zarata dela eta euren atsedena kaltetua izan dela argudiatuz. Zaratak abuztuan hasi ziren lantegiak mantentze lanak egiteko egin zuen etenaldiaren ondoren. Ekoizpenari berriro ekin ziotenean hasi ziren zaratak, eta naiz eta Oxinortek lantegia akustikoki isolatzeko lanak egin dituen, Lutxanako bizilagunek lantegitik zetorren txistu etengabea pairatu behar izan dute. Barakaldoko udalak ziurtatu duenez dituen tresna juridiko eta legal guztiak erabiliko ditu arazo honi ahalik eta lasterren amaiera ematen saiatzeko. Nazioartean, Israelgo armadak eraso gehiago egin ditu gaur Hezbollah alderdi xiitaren ustezko helburuaren aurka Libanoko hiriburuan, eguneko lehen orduan hiriaren kontrako bombardaketa andana baten ostean eta balizko sueten akordio bati begira emandako aurrera pausoen inguruko zurrumurruen erdian.
Kolonbiako eta Brasilgo berriekin datorkigu gaurkoan Bero Satrustegi nazioarteko berri emailea. Konta eguzu, Bero? EFE agentziak Somos Defensores gobernuz kanpoko erakundeak argitaratutako datuak bildu ditu. Erakundearen arabera 2024ko lehen seihilekoan Kolonbian giza eskubideen 75 defendatzaile hil dituzte. Kezkagarria bada ere, azpimarratu dute eraso dinamikak aldatu egin direla eta 2023ko datuekin alderatuta hildakoen kopuruak behera egin duela. Gobernuz kanpoko erakundeak bi hipotesi ditu eskuartean egoera azaltzeko. Batetik, izan liteke talde armatuek indarkeria erabili ordez kontrol soziala erabiltzera pasa direla azken urtean lurralde kontrol handiagoa lortu dutelako. Bestetik, talde armatu gehiago egoteak herritarrak isilarazten ditu eta beraz erasoen erregistroa ere urriagoa bihurtzen delako. Beherantz egin badu ere, bakea oraindik urruti dagoen helmuga da. Indarkeria kasuak herrialdeko departamentu guztietan jaso baitira. EFE agentziak Kolonbiako gaitanisten autodefentsa taldea bustitzen dituen zenbakiak jaso ditu. Talde hau da ekintza armatu gehien egin dituena. 2019an 213 herritan zuen presentzia. 2024an aldiz ia 400etan dauka. Horrekin batera azpimarratzekoa da behartutako adingabeen errekrutatzea nabarmen egin baitu. Gora, 2024ko lehen seihilekoan 159 kasu izan dira, erdia baino gehiago komunitate indigenetatik hartutakoak direnak. Beraz, naiz eta erailketa kasuek behera egin, herria eta lurra defendatzeko eskubidea zalantzan jartzen den puntua da. Estatuak ez baitu ez ongizatea ez da segurtasuna bermatzen ere. Brasilgo Polizia Federalak akusazio formal bat aurkeztu du Jair Bolsonaro presidente ohiaren aurka, estatu kolpe saiakera egotzita. Berarekin batera 36 pertsona gehiago salatu dituzte, horien artean daude maila altuko hainbat militar eta gainera batzuk Bolsonaroren gobernuko kide izan ziren. Kolpe saiakeragatik, legez kanpoko elkartzeagatik eta estatu demokratikoaren aurkako erantzun bortitzagatik salatu dituzte, EFE agentziak jaso duenez. 2022ra jo behar dugu egoera ulertzeko. Urrian hauteskundeak ospatu ziren eta Lula da Silva atera zen garaile. Ordura arte presidente izandako Bolsonarok ez zituen emaitzak onartu, baina aurretik ere, hauteskundeak ospatu aurretik ere Bolsonaro ariak mugitzen ari zela dirudi egoera kontrolpean izateko. Hainbat salaketek argitara atera dituzte presidente ohiaren planak. Adibidez, France 24 komunikabideak martxoan argitaratu duzuena. Militar horiek esan zuten Jair Bolsonarok buruzagitza militarrari estatu kolpe bat antolatzeko ideia mahai gaineratu ziola bere agintaldia bukatu aurretik. Kolpe saiakeragatik salatu dituzte beraz 37 pertsona hauek. Antza, El País berri paperak jasotzen duenez, kolpea etzen burutu ez zutelako ez lurreko ez aireko orduko armaden komandanteen laguntza jaso. Berria iritsi da, orain dela astebete poliziak 5 pertsona atxilotu zituelako Lula da Silvaren hilketa planifikatzea egotzita. El País komunikabideak argitaratutakoaren arabera, Kids Pretos taldeko kideak dira susmagarrietako batzuk, indar berezietan entrenatutako militarrak direnak, Bolsonaroren ingurukoak. Heldu gara amaierara, euskarazko informazio gehiagorako badakizu esarto11.eus satarean edo kuskuxatu gure sare sozialak Ezpalak taldeak kaleratu berri duen Erori kantarekin agurtuko gara. Arratsalde ona pasa.
zituen beste nahasketa bat sortuko zela. Eta poparen oinarriak ere bazituena, hau da, publiko zabala zuena target moduan. Eta estilo berri horri, beste izen bat jarri ordez, kritikariek R&B kontzeptua berreskuratu eta R&B garaikidea deitzea erabaki zuten. Eta hemen sartzen da, nire artista favoritoetako bat, bere azken urtetako norabide aldaketarekin gizarteari oso bestelako irudi bat eman diona, baina niretzako ez dago dudarik historiako ahotsik potenteenetarikoa izan dela, eta ez hori bakarrik, musikan ere visionario bat izan dela. Maria Carey buruz ari naiz, eta abesti hau bezalakoekin R&B modernoari bere aletxoa jarri zion 80. hamarkadan. Vision of Love. Treated me kind, sweet destiny, carried me through desperation, to the one that was waiting for me. It took so long.